liburutegi batean gaude, liburutegi batean denbora sedimentatzen da, hor dago kanona, liburuak isilik daude, eta aldiz azoka bada justu kontrakoa. Azoka da arrabotsa, zarata, konfusioa, ekosistema bat puri-purian, eta hori ere beharrezkoa da. Horren beste zarata eta nahasmen artean, Durangoko azokaren aurtengo nobedadetan barrena abiatuko gara liburuekin hasita. Durango ez da behar bada lehenbiziko liburua argitaratzen duten autorentzat onena, ez? Durangora joaten da jendea balore zaharre edo ezagunen bila. Eta alde horretatik normala den bezala, Atxaga, Xabier Montoya, izen horiek ibiliko dira, segurazki bolo-bolo ez. Eta berdin daukazu Aingeru Epaltzaren trilogia horren hirugarren ale hori historiaren aldetik begiratuta, edo daukazu gaur egungo egoera soziala, politikoa. Nobelen artean niretzako Garbine Ubedarena izan da sorpresa oso polita, ez? Esango nuke poesia nahiko establea dela, ez? Liburu gutxi argitaratzen dira, baina horiek poesia irakurlea oso irakurle mota fidela da. Durango hori begira baditugu Koldo Izagirreren poema liburua, ez? Ederra, Parisen bizi naiz hori bai irakurtzeko aukera izan dut. Eta Hartzelen liburuetan badago gauza bat, gustatu zaidana estetikoki ere, eta da liburuak josita datozela, ez da. Orduan, poema liburuak norberak garaizarretan egiten zen bezala moztu beharko ditu orrialdeak banan-banan. Eta horrek baita ere zer pentsa ematen du, nolabait garai berri hauetan liburuaren estetika edo fetitxe izaera horri arreta gehiago jarriko zaiola. Oraindik ere sintomatikoa da euskerari buruzko saiakera asko argitaratzen direla, ez? Horrek ematen du gure egoeraren berri, gure kezka nagusiaren berri. Gazteleraz eta funtzionatzen du formula batek, ez? Bestsellerraren formula hori, eta saiatzen dira urtero 100 libururekin eta 2rekin lortzen dute. Euskeraz aldiz, ez dakit, nik uste saiatzen direla 6rekin eta ez dutela lortzen ia inoiz, ez? Badago beste algoritmo bat edo beste ekuazio bat euskaraz, oraindik ere ihes egiten diguna. Tal como está la cosa, que haya tantas producciones y que sean tan variaditas y que todos los sellos discográficos vascos estén ahí, es algo que en principio nos tenemos que felicitar. Y luego, si hago una valoración general musicalmente hablando, creo que es un momento bastante conservador. Pop rocka izaten da estiloa, gehien gaientzen den estiloa, baina horretatik aparte ere, badaude mugimendu berriak, adibidez Tolosako glaukoma taldeak gero eta esanguratsuagoa da estenan. Glaukomatarrak beste behininari plie, satio nazarrak ta gazte baldarrak horrika ies. Eta gero badaude, adibidez, rock amerikarra egiten duten audience taldekoak ere, hauek ere oso emankorra izan dute urtea. I'm gonna save you. En cuanto a innovación, yo creo que pueden pasar a la historia, entre comillas, como algo que en 2013 mereció la pena escuchar, pues yo destacaría el disco de Mursego, el tercer disco que publica y que pues está incidiendo en esa línea de crear algo bastante personal. El disco de Alabe de Irratia de los 30 años también es un disco muy bien pensado. Rula, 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 rula. Itzulerak ere nahiko garrantzitsuak izan dira 2013 urte honetan, eta Durangoko azokan ere beraien lekua izango dute. Adibidez, bazirudien, desagertuak zeudela edo, eta Laburteren bueltan Kauta taldekoak bueltatu dira. Azale pilu bat izan zituzten bere garaian, eta nabari da lehendabiziko singelarekin, eta lehendabiziko seinalekin, jendea berpizten hasi dela Kautarekin. Urtz talekoak ere bueltatu dira, hori izan da sorpresenetan sorpresena, 10 urte eta gero bueltan direlako, eta, diskoa entzun da, nabari da Urtz ere oraindik bizirik dagola. Eta aurtengo nobedade nagusienetako bat, pop rockarekin elkartuz, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin Kentzazpik atera duen diskoa.
está llegando un momento en el que casi podríamos decir que ha nacido un nuevo sello, que es el de la autoedición, porque algunos de los que se dedican a ello ya está casi profesionalizado. Es muy entendible, claro, porque cuando hay mucho menos para repartir, la gente se plantea, dice, bueno, pues vamos a intentar evitar comisiones y a gestionar el disco nosotros solos, ¿no? Yo creo que va a ir a más. Bai literaturan eta bai musikan gertatzen dena dagoela olako oparotasun ikaragarri bat kantidadeari dagokiona. Baina gero oparotasun horretan uste ozeanoaren ondoan geratzen diela perla asko, ez? Eta oso zaila dela benetan egiten den gauza on txukun hunkigarrienetara iristea. Zaila da unibertso digitalean bitxikeriak aurkitzea, baina ez hain zaila azokaren gure unibertso txikian. Frankfurteko azoka Alemanian edo Guadalajarakoa Mexikon gehiago dira erraldoiak izanagatik dira oso negozioari begirakoak. Eta aldiz Durangon nabarmena da jakina merkatuaren zarata horretatik kanpo ere badagoela bizitza, ez. Jendea badu aukera artistekin egoteko landako gunean, diskoa erosi eta gero gauean kontzertuak ikusteko eta agian disko horretako kantu berriak lehendabiziko aldiz joko duten lekua izango da. Bueno, la azoka ha demostrado por sí misma que es un instrumento muy válido para la industria y lo cierto es que si la industria sigue contando con la azoka es por algo, ¿no? Sí le vendría bien a la azoka, más Escocia, un poquito más internacional el asunto, ¿no? Y quizás se me ocurre como sugerencia que otras cosas que pueden estar alrededor interesantes, pues salpiquen a las capitales, ¿no? Bueno sería que llegáramos a un punto en el que tampoco se produjeran esas aglomeraciones, ese ruido que yo creo que ya está un poquito exagerado. No sé si es que me estoy haciendo mayor. Iradokizunak Durangoko azoka hobetzeko eta gure ibilbidearen amaieran berriz ere zarata.